Kaixo eta ongi etorriak Bertzebein magazinera. Gaur urriak 21 da, hortzirala, asteko azken eguna, eta gaurkoan elkarrizketa bat izanen dugu aski interesgarria Jon Elizetxerekin, bera erdiz bizirik. Baztaneko plataforma horretako kidea da, eta hain zuzen ere, duela egun batzuk, urriaren 12an zehazki, Elizondon, manifestazio nahiko handi bat egon zen 2000 pertsonakoa, hain zuzen ere, erdizen egin nahi duten proiektu, arrobi edo meategi horren kontra, herria altxatu zelako, eta guzti horretaz solasteko Jon Elizetxerekin egonen gara, eta protestaren ari horretatik, orokorrean proiektuaren beraren nondik norako eta zarituko gara. Baina, hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Hasteko efemerideak. 1817 urteko urriaren 21ean Martin Lutherok Wittenbergeko Kassel Txartxen, atean, bere 85 tesiak ezarri zituen. Erreforma protestantea hasi zen. Eta 1808 urteko urriaren 21ean Trafalgarreko gudua jazo zen. Espainia eta Frantzia galdu egin zuten erresuma batuaren aurka, bertan hil zen Hortario Nelson marinel britainiarra. Britainiarrena munduko itsas potentzia handiena bihurtu zen. Eta 1908an Jorge Oteiza artista oriotarra jaio zen. 1883ko urriaren 21ean metroa berdefinitu zen. Argiaren abiaduran 1/300.000 segundotan ibilitako distantzia bezala. Eta ea zer dugun asteburu honetarako Iruñerriko agenda kulturalean. Gaur hortziralean 7etan etxerik txikiena antzerkia Nafarroako antzerki eskolan. Eta baita 7etan ere gure zirkua ikuskizuna Antxoainen. Larun batean, Sanduzelaiko egunaren besta 9:30 aurrera. Baitere emozioen eta kognizioen tandema, 11etan Zibibox Sanduzelain. Eta Arrosadian Euskara plazara besta 11etan. Gure zirkua berriro ere 4:30 larun batean. Eta Remarket bigarren eskuko arropa salmenta eta truke azoka 11etatik aurrera geltokin egonen da. Zibibox Sanduzelain arte tailerra 8:30. Eta bukatzeko Totem Aretoan Eskabidean taldearen kontzertua 8:30. Eta igandean gure zirkua berriro ere emanaldi batean 8etan Antxoainen. Eta hitzaldia Labagunean 6etan Marina Lameiro zinemagileak Paris, Texas bere film kutxunaz hitz eginen du. Ikus ditzagun egunkarien azalak. Diario de Notiziasen azalean, argazki handi batean Osasunako jokalariak ageri dira. Moi Gomezek goleko protagonistak besarkatzen ditu Budimir eta Abde. Eta izenburuan Budimirrek gola jarri du eta Abdek magia. Osasuna garaipenaren bidera itzuli da espainolen aurka 1-0 irabazita. Arrasatek 7 aldaketa egin ditu 11koan, tartean atezaina. Zaleek dardara egiten dute ekstremoaren erregateekin. Beste lerroburu handi batean, zaborraren eta uraren tasa 108 igo da Iruñan eta eskualdean. Igoera bera aplikatuko zaie bilabesari eta taxiari. Mankomunitateak 89 milioi euroko aurrekontua onartu du datorren ekitaldirako. Berri gehiago, Nafarroko eraikuntza industrializatuaren klusterrak erreferente izan nahi du Europan. Baitere, Nafarroak baztertu egin du PFZ-aren tarifaren deflaktazio orokorra, eta azkenik manifestazioa bihar tuteran euskararen zonifikazioaren aurka. Diario de Navarran argazkian Budimirrek Abde eta Moi Gomezen besarkada jasotzen du, eta izenburuan garaipen besarkada. Budimirren gol batek desorekatu egin du Osasunak espainolen aurka jokatu duen partida bikaina. Beste lerroburu handi batean, Foru Gobernuak eta bere bazkide bilduk ez dute onartzen PFZ-aren inflazioaren igoera egokitzea. Navarra Sumak eta Izquierda Ezkerrak tarifa deflaktatzeko eskatu dute, Euskadik egin duen bezala. Berri gehiagotan, Liz Trussek dimisioa eman du gobernu britainiarrean 45 egun bakarrik egon ondoren. Eta medikoak grebara itzuliko dira Nafarroan. Gara egunkarian berriz, lerroburu nagusian,
Liz Trussek dimisioa eman du, baina kaosak jarraitzen du Britainia Handian. Britainia Handiko lehen ministroak dimisio eman du 45 egun karguan eman ostean, bere onarpen publikoa lurrunduta, merkatuek irteerako atea erakutsiz eta Torien konfiantzarik gabe, bere ordezkoa aukeratuko dute orain. Beste argazki batean, ertzaintzak protestan dabilen pertsona bat eramaten du, eta lerroburuan, Bizkaiko metalgintza patronalaren aurrean protestan. Metaleko sindikatuek egin zuten atzo Ortuellan. Beste berri gehiagotan, Lakuak onartu egin zion GHKari legez kanpoko tramitazio bat. Ontzat eman zuen GHKak bidalitako dokumentu bat, zeinak aitortzen baitu ez duela beteko partikula kutsatzaile gehiegi isurtzea geldiaraziko duen kontrol automatiko bat izateko bete beharra. Horretaz gain, Osakidetzaren protokoloa zalantzan dagoena, basurtun baitu ondoren. Ines Baigorriren hitzak ere bai, Arabako ekoizleek babes hobea behar dute. Eta Kepa Junkera bere publikoaren aurrean agertu da Bilbon. Berria egunkarian berriz argazki nagusian David Cameron 2016, Theresa May 2017, Boris Johnson 2022 eta Liz Truss 2022 ageri dira. Eta izenburuan erresuma batua goberna ezin. Liz Truss lehen ministroak dimisioa eman du, alderdikideen presioari amore eman da. 45 egun baino gehiago ez du egingo karguan. Erresuma batuak 4 lehen ministro izan du azken 6 urteotan. Beste lerroburu handi batean, Zubietako erraustegiko ikuskatzailea ikertzeko eskatu du. Epaitegiari galdegin dio argitzeko ez ikusia egin otez duen instalazioan baimenik gabea jarritako drainatze tutu bati. Zaldibarko zabortegia ikuskatu zuen teknikari berbera dago jomugan. Berri gehiagotan, Ibon Fernandez Iradi, gaixorik den euskal presoa, martutenera ekarri dute. Frantzian eduki dute preso 2003tik. Esklerosi anizkoitza diagnostikatu zioten 2013an. Daniel Jimenez hor dago, herrike ekimeneko kidearen hitzak beste berri batean, zonifikazioa zatik eta arbitrario bat da, eta ez dio erantzuten ezein irizpide linguistikori. Hor dago taldean antolatuta manifestazioa eginen dute bihar Tuteran euskararen ofizialtasuna eskatzeko. Azken berri batean, emakume bat atxilotu dute Bilbon, ospitaletik jaio berri bat eramatea egotzita. Eta Euskal Herria Irratian, Orkoiengo epaiak eskubide urraketak betikotzen dituela salatu du Kontseiluak. Nafarroako administrazio auzitegiaren erabakia euskararen ofizialtasun ezaren ondorio dela ohartarazi du Euskalgintzaren Kontseiluak. Berri gehiagotan, Edurne Egino, zurekin Nafarroako kidea. Ez dugu soilik maila kanporatu nahi, justizia soziala bultzatu nahi dugu Iruñean. Eta azkeneko berri batean, zerbitzuarekiko Ramirezen utzikeria salatu dute suhiltzaileek. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur ostirala hego haizearen menpe jarraituko dugu, baina temperatura zertxobait jaitsiko da. Hodei dezente agertuko dira, ekialdean eta hegoaldean batez ere, kostaldetik hurbil, aldiz, ostarte batzuk ireki daitezke. Hegoaldean eta ekialdean zaparradak bota ditzake eta arratsaldean Nafarroko leku batzuetan trumoitsuak izan daitezke. Hegoaldeko haizeak beste egun batez traba egingo du eta temperatura maksimoak kostaldetik hurbil 23-24 gradu ingurukoak izango dira. Hegoaldean 20 graduren bueltan geldituko dira. Larunbat goizean udaberriko giroa izango dugu, arratsaldean atzera hodeiak ugaritu egingo dira. Hego haizea ibiliko da eta Kantauri isurialdean maksimoak 26-27 gradu ingurukoak izango dira. Gainerakoan 23-24 gradukoak. Goizean ostarte zabalak ikusiko ditugu, goi-hodeiak agertuko dira eta egunaren erdiko orduetan zerua lausotu dezake. Baina goizean eguraldia eguzkitsua izango da. Arratsaldean hodeitza handituz joango da eta noizean behin zaparrada batzuk bota ditzake. Bereziki barnealdean eta arratsaldearen erditik aurrera. Haizea zakar ibiliko da egun guztian, mendi inguruetan batez ere, eta arratsalde gau partean are gehiago indartuko da. Igandean hego mendebaldeko haizea izango da protagonista. Egunaren lehen partean haizeak oso gogor joko du eta enbarazu egingo du. Bestelakoan temperaturan ez da gorabehera handirik izango eta hodeiak ostarteekin tartekatuko dira.
Tarteka, urdingune zabalagoak agertuko dira, baina une batzuetan erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak nagusituko dira, eta Pirinioetako leku batzuetan bereziki noizbehinka zaparrada bat. Bastan telebistetan egon zen eta egunkarietan orokorrean duela hilabetean dara, duela urte bat hain zuzen ere Arostegiako afera horregatik arriskunen ere arrobi bat egin nahi zuten eta orain berriro ere, etorri da honet titularretara, lerroburuetara, kasu honetan, makina enpresak arrobi bat egin nahi duelako Erdizeko paraje horretan. Ez dakigu zer gertatzen den Baztanen, ez dakigu ze altxor mota dagoen, baina gero eta jende gehiagok interesak handituela badirudi. Edozein kasutan, hain zuzen ere horrengatik, Erdiz Bizirik plataformak pasaden urriaren 12an manifestazioa deitu zuen, eta pixkat horren aritik guzion eta solasteko Jon Elizetxerekin gaude, hain zuzen ere, plataformako kidea. Arratsaldeon, Jon. Arratsaldeon, Gorka. Bueno, Jon, orduen 12an egin zenuten manifestazioa, Elizondoko kaletatik, zer moduz joan zen orokorrean, ze valorazio? Bueno, plataformatik valorazio aski positibo egiten dugu. Aipatu behar da, Magnak udalez gaindiko eragin plan sektorial bezala tramitatzeko eskatu duela proiektua, eta hau uztailean bukaeran erregistratu zuela Nafarroko gobernuan. Hortaz, manifa bera arras aste gutxitan antolatu ginuen, 2 aste lehenago egin ginuen publiko, eta, nolabait ere asmenta bateko presentzia bat edukitzeko pauso bat zen, eta dudik ez, 2000 lagunetik goiti elkartu izetia Elizondoko karriketan, kuantitatiboki asteko kristona, ez? Aipatu ere, momentu dunten zabalpen handiena Baztanen izan duela gaiak, eta guretako aski positiboa zena, gehien bat baztandarrak edo ingurukoak zirela parte hartu zuten personak, gazte desente ere bai, eta kuantitatiboki eta kualitatiboki nik uste ere, arras valorazio positiboa bai. Jon, gainera, ezagit, 2000 pertsona Iruñan gauza bat da, baina 2000 pertsona Baztanen hori bertze afera bat da, ez? Erran dut 8.000 iztanleko baiara batean, 2000 kaleratatze, gainera erraten zuen bezala, 2000 horiek, orokorrean baztandarrak izan da, erran nahi du, baztandarren laurden bat kalera ateratzea protestara, hori erran dut ikeragarria da, ez? Bai, egierran, Baztanen oroitzen diren manifaik handienak, orai dela 15-16 urte gaiunekin izan ziren, baina ja pilpilean hilabete haunitz eramaten zutelaik, ez? Arostegiakin ere manifa potentia izan zen, orai dela hilabete batzuk, baina, errealitatea da, gaiunekin berriz zen zuk aipatu duzun bezala, Baztango poblazioan 25% karriketara tradizetia, kristona da, eta erakusten duela, badagoela, kezka handie. Bai, Bilbon 400.000 pertsona kaleratrako baziren bezala, edo antzeko zerbait, ez, proportzioan. Ez dakit berdina egiten alden, baina erran edut eskala ulertzeko komeni da. Eta gero, baita Jon, ez dakit positiboa jende aldetik, zeren, karo, hau, aspaldiko borroka da, orduan ez dakit nolabait ere perfil aldetik gauza arrontza arkitua zen, helduen kontua den, edo sumatu duzuen nolabait ere gazteak ere aktibatu direla honekin, badutela kezka honekin? Bai, ez, guk sumatu duguna da, gaztea unitz zirela manifan, eta bertzalde ere, plataforman hasi ginenetik hurbildu zaikun jende unitz gaztea da. Eta, konten gaude horrengatik. Bertzalde, baserritarrak, nekazariek berak ere antolatu ziren, haziendan mugitzeko eta gauze diferenteak egiteko. Eta, ikusten dugu, sektore diferenteak aktibatu direla gaiunen inguruen, eta ikuste dute hori aski positiboa dela. Jon, gaia zautzen ez duenen dako, gaizaren modu sintetiko batean bederen kontatzen ze gertatzen da, ze pasten da Erdizen, zer egin nahi du Magnak?
Bai, ez dakit erresa den modu sintetikoan hain zabala den eta gai bat azaltzea, baina, bueno, Magnak meategi bat, arrobio baino meategi bat nahi du erdizko bazkalekuen. Erdiz, Baztango mendi altuena den Saioa mendiaren ondoan dago, eta Baztango 3 bazkaleku komunaletako bat da. Bazkaleku hau Baztango handiena da, hoberena ere bai, eta aldi berean Nafarroako bazkaleku komunalik hoberenetako bat, aurtengo udan ikusi ahal izan den bezala, hazienda bertan egon baite ude guzie bai gurekin eta bai jatekoakin, eta hau bertze gainerako lekuetan ez da gertatu adibidez Urbasan, Aralarren, Sorogainen eta gainerakoetan. Aipatu ere, Natura 2000 sarearen baitan dagoen zek aldude mendin zati dela eta ekologikoan izenpetua dagola. Hoixen da kokapena. Arteseako lepoan, Iruritatik Eubira duen errepidean, ezkerreko aldean gelditzen den, eremu hoi izanen litzateke, eta beraiek planteatzen duten meategioi magnesita ustiatu alizateko, 100 hektarea inguru hartuko luzke, 100 futbol zelai, 100 atarrabia, atarrabia kilometroa karratu bat dauzke, beraz, atarrabian 10 bat hola ulertzen dut izanen zela. Eta ez dakit, hoixen da enpresa honek planteatzen duena. Aipatu ere Magna, Nafarroko enpresek kutsakorrenetako bat dela, eta zonalde hortan, Arga ibaiaren sorburuetako bat dagoela, eta baita Baztango zenbait herriren edateko uraren iturriak edo sorburuak ere bai. Hortaz, kalteak ingurumenean, lehenbiziko sektorean, tokiko ekonomian, eta segurazki ere inguruko poblazioetan ere bai, potenteak izan ziren. Jon, hain zuzen ere aipatzen duzu tokiko ekonomia, karo, zuek aldarrikatzen duzuen gauzetako bat da, erdiz bizirik erraten duzuelik ez dela bakarrik ezezkoa, bai, beti erraten da ez, bueno, kasu honetan ez da bakarrik ez proiektu horri da, bertan dagoen ekonomia bati, bai ez, Jon? Bai, ala da, azkenean, Magnak planteatzen duena da gaur egun arte dauzkenen 232 lanpostuak mantentzekotan, meategi bat ereki behar duela. Eta 20 urtez, hauzden azulatu eta aldein dute. Edota, hortik 20 urtera Saioa mendira sartuko dire, zulatzera, eta dena xeatu. Guk erraten duguna da, hor gaudela 80 familia baino gehiago haziendak bertara eramaten dugunek, duela mende haunitzetatik unet, bertan bizi eta egoten den bizi modu bat dagola, eta nekazaritzak Baztango lan tasan edo enplegu tasan 107 suposatzen duela, eta hortaz, kasu unten tokiko ekonomian proiektu hau garatu behar, kriston impactua izanen lukela, ez dela. Zeren eta berez, lehenbiziko sektorean ja Franco Motel balime dago Baztanen, gure bazkalekuik hobenak entzen badakute, segurazki ere baserritar gehienak desagertuko ginen, eta horren inguruen mugitzen diren tokiko ekonomiaren baitan dauden gainerako enpresak eta langileak ere sumatuko zuten. Ara nola, berretzaita, tailerrak, kooperatibak, burdindegiak, ostatuek eta gainerakoak. Hortaz, gure ekonomian dako, erranduten bezala, mendez mende, klabea izan den eremu bat da, eta gerora ere, dagon bezala mantenduta, hala izaten segitzea nahi dugu. Baina, Jon, igual norbaitek izanen dukezka, baina eske nekazaritza hoi zer da, hoi 20. mendeko zerbait da, edo lehenagokoa, eta orai tokatzen zaiguna da hemen, progresoarekin aitzinera segitzea, eta behar ditugun materialak atratzea, eta, orai, bertze zerbaitean gaude, erran nahi dut, aberastasun gehiago, teknologiak, handi garen dela ekonomia, pentsatuko du norbaitek. Bai, guk hasteko ez gaudela prest da Magnaren langileen jarraipenan ardura gure bizkarren gain hartzeko prest. Guri behin eta berriz aipetu kezkatzen gaitu langile horien egoerak, kezkatzen gaitu beren familien egoerak, baina ez gaude prest gure bizkar hartzeko. Zeren eta guk ja hemen zonalde hortan badaude lanpostu batzuk eta badago bizin modu bat.
hoi hasteko. Eta bigarrenik, Nafarroko gobernuai uste du zuzendu beharko ginela kasu honetan, eta galdetu beharko geniona zen, ja zein den Baztan, Esteribar eta landa eremuarendako iten duen proposamena. Ja zer den, proposatzen duena Nafarroko gobernuak, Nafarroko landa eremuarendako, zeren eta barkatu, ematen du, Baztan bereziki eta landa eremua, lehen gai merkeak lortzeko espazio bihurtzen ari garela, ez? Urtegiak, arrobiak, meategiak, edota bigarren etxe bizitza eder bat edukitzeko eremu batean bihurtzen ari gara, eta guk uste dugu, hau baldin bada, landa eremuarendako Nafarroako gobernuak dauken proposamena, ez gaudela inondik ere ados proposamen horrekin, eta berak planteatu beharko dituela bertze aukera batzuk eremu hauendako. Eta zuk egindako galderai erantzunez, nekazaritzak, elikadura sistema osoak eremu hau beharrezkoa du. Hau da, magnesita ez da jaten. Eta lurrak ematen duena, bai. Eta preziski hemendik aitzinera eta krisi ekosozialunen baiten, uste dugu elikadura bera izanen dela, segurazki, jendartearendako importantena, ez? Horrek egiten duelakoz, nolabait ere, gerora gure osasuna hobekiago egotea, gure harremanak hobetzea, eta ondotik ekonomia justuagoko bat izatea. Baina, behin eta berriz azpimarratzen dugu, magnesita ez dela jaten, eta lurrak ematen duela bai. Eta gainera paradojikoa da, magnesita neurri handi batean gero fertilizanteak, nekazaritzan erabiltzen diren fertilizanteak iteko erabiliko dutela, eta guk eraten duguna da, guk ez dugula fertilizanteak behar, ja badugula eremu bat, non lurron bat dagon. Beraz, ez dezagun progresoa deitzen zaion gurpil ero hortan segitu, non energia pila bat behar dugun eremu bat xeatu eta baliabide batzuk ustiatzeko, gero hoi lurrera bota eta janaria produzitzeko. Ez dago prozesu guzti horren beharrik, zeren eta erdizen bertan gertatzen da prozesuen modu natural batean. Gainera, Jon, pixketatzen duzun honen aritik, noizbait ere erran duzue, hau gainera pixketa epe motzeko proiektu bat dela, ez? Noizbait ere errana duzue, hau bere garaian hasi izan balit, gaur egun, proiektua bera akitzen egonen zela, ez? Eta orduan ikuste horrek ematen duela, zer pentsatu, irudikatzen duelako eskala 20 urte batzutan pentsatzen dugu handiz dela, baina, hartzen baduzu eskala handiago bat, ez? Historikoago bat, 20 urte, gerran, ez da handiz denbora. Ez, zuk erran duzun bezala, 2008an hola saiatu zen Magna toki berean meategia zabaltzen, eta Baztango mobilizazioei esker proiektuak ibelat bota zen, baina egia da, etzinera segitu izan bat zuten, momentu honetan guk usten dugune da, azkenean 2005 urtean inguruen Magna Baztanera torri zen meategi berdina zabaldu nahi zuela, eta garai hartan lortu baldin bazituen baimenak, momentu honetan meategian nora zabaltzen segitu solasten egonen ginela, ez? Kasu honetan, saioa mendialdera izanen zen, eta hor kusten dugune da, persona batek 40 urtez lan egiten badu bere bizitzan zehar, 20 urte bere bizitza edo lan bizitzaren erdia suposatzen duela, ez? Eta azkenean erokeri bez dela. 20 urtez mendi oso bat xeatu behar dute, hor dagon mineral guztia atera behar dute, eta gero zer. Nahi dut ez dela sostenigarria. Eta gure ondorengoendako uzten dugu lurra xeatue, eta gainera horrazpien dagon minerala ere, hortik atraia eta desagertu. Baina, Jon, azkeneko galder bat inendazut, haiek erraten dute, dena gero berriz nolabait ere berrerabilgarri jarriko dutela, ez? Lur hori konponduko dutela, berroneratuko dutela, eta hain zuzen ere haien plangintzan 20 urte dituzela ustiatzeko, baina gero 5 urte, hori pixket erraten genuen bezala, lehen eratzeko, ez? Berriz bueltatzeko zagoen bezala usteko, eta beraz, nekazaritzarekin segitzeko. Bai,
azkenean, beraiek halako gauza proposatu hartuzte, eremu hortan sartu alizateko, ez? Errealitatea da, behin eremu hortan sartzen direlaik, ez ditugula espatulakin ere ateratzen ahalko. Zeren eta, erran bezala hemendik 20 urtera, erranen digutena gauze bera izanen da, ez? Bueno, enpresak bizirik segitu behar balin badu, zulatzen segitu behar dugu. Segurazki ere metro batzuk aratago segituko dute, eta gero aratago, eta lehen goratzea ezinezkoa izanen da. Zeren eta zuk lurro berenak entzen diozuleik eremu horri, eta gainera, horko errautsekin, inguru guztiek kutsatzen duzuleik, horko fauna eta flora guztiek xeatu duzuleik, horko lurrazpiko iturri guztiek desagerrarazi edo mugerazi dituzuleik, hor berriz bizitza sorraraztea zaila izanen da. Eta baldin eta bizitzak segitzen baldin bedu, segurazki ere bertzen modu batean izanen da, eta ez gauztontzen dugu izana. Jon, 2000 eta errandugu 2006an etorri ziren proiektu honekin, 2008an okerrezpanago, errantzuten, bertan bera utziko zutela, ez zutela segituko, eta orain, ez dakizan bat urteren ondotik, berriz bueltatzen dira. Baitere, ez, parte hartzearen, baitere argudio edo bandera astindu dute, baina orain ikusi dugu, 23ko herrigaldeketa ere bertan bera gelditu dela. Ez dakit, baitere gezur konstante bat sumatzen duzu enpresa honen partetik? Duela 16 urte saiatu zirelaik, baztanen proiektua aitzinen eramaten, kasu hartan, baztango jendarteko zenbait elkarte eta elkarte diferente erosten saiatu ziren, ez? Patrozinazioen bidez, edo publizitatean bidez, edo dena delakoan bidez. Beraiek ikusi dutelaik baztanen zaila dauketela jendea konbentzitzea, pentsatu dutena da, Aroztegian inzuten bezala, bertze Aroztegia eselenkoek, pentsatu zutena zen, baztandar hauek gainetik pasatu arditu nola baitere, gehiago ez gaitzaten izorratu. Orduen, udalez gaindiko eragin plan sektoriala, PESIS erderaz erraten den bezala tramitatzea eskatu dute proiektua. Zer lortzen dute horrekin? Tokiko erakundeak gainetik pasatu, gure borondatea gainetik pasatu, gainera, foru intereseko izendatzen baldin badute proiektua, epe administratiboak erdira murrizten zaizkie, eta orduen zer lortuko lukete? Nafarroko gobernuak baimenak ematea, hemengo zuk erranduzun bezala, hemengo baztandarren naia gainetik pasatzea, eta proiektua azken finean inposatzea. Gainera, hasiera batean, baztango batzar nagusik abietuik herri galdeketa bat egiteko idea zagon urrien 23an, eta hau, ere, Espainiako gobernuak debekatu zuen. Orduen kusten dugune da, enpresa honek ari haunitz mugitutuela, bertze politikari haunitzekin batean, eta proiektua inposatzeko erabateko irmotasune erakusten dutela. Zeren eta, baztanderrei hitza debekatzen digute, proiektua inposatzen digute, zerendako eta lur komunal batzuk espropiatu eta multinazional bati emateko. Eremu babestu baten erdian, eta berez, 80 familia baino gehiagok, 80 familia baserritarrek baino gehiagok, hazienda eramaten dute mazkaleku ekologiko batean. Hortaz, guretako hau astokeri ikeragarria da, eta mingarria ere bai, zeren denbora guztien aipetzen dire lanpostuak, magnako lanpostuak, baina ukeraten duguna da, hor lehendik ere lanpostu batzuk badaudela, eta hori ez dela ukitu beharrik lanpostu horiek bizirik segi dezaten. Jon Elizetxe, hemen utziko dugu, hor ez dugu demora gehiagorik, elkarrizketa motz honekin, edo zein kasutan, mai gainean utzi dituzu hainbat elementu, ez, dela tokiko ekonomiarena, dela bertako eremu hori, babestutakoa dela, ekologikoa, zek bat, dela, ez, herritarren hitzaren kontu hori, ez, gai hori. Hortxe, ikusi ditugu, segurazki ere, etorkizunen, erdiz bizitiken partetik mugimendu gehiago, magnesitasen partetik kontu gehiago, eta Iruñan ere, segurazki ere, sumatuko daudena, azkenean dena Nafarroa ez delako hain handia, eta dena ondoan bizi garelako. Jon Elizetxe, erdiz bizitik plataformatik, mila esker honit. Bai, zuei Gorka, egin gara, jo.
Eta ikus ditzagun Iruñerriko udaletako albisteak. Atarrabian, udazkeneko eskolak, familientzako prestakuntza programa. Gaur autonomia versus mugak hitzaldia egonen da, eta igandean pediatriako lehen sorospenak. Horretaz gain, udaltzain agente izateko 2 lanpostu oposizio bidez betetzeko deialdia egin zen, eta proba teorikoaren behin betiko emaitzak atera dituzte, webgunean ikusgai. Zizur nagusiko udalak Donejakue bidea ikastetxeko aur hezkuntzako eraikinaren kanpoaldeko arotzeria ordezkatzeko obra egin du. Inbertsioaren kostu osoa 70.000 eurokoa izan da. Eta Iruñeko udalean, berri mordo bat. Iruñeko udalak auzoetako jaietan eta Sanferminetan erabilitako edalontzi berrerabilgarrien erdia baino gutxiago berreskuratu du. Aurten hainbat jai ekitalditan banatutako 450.000 edalontzietatik 440.000 erabili dira eta horietatik 241.000 galdu dira. Horrez gain 2022an handitu eginda udaleko energia agentziari egindako doako kontsultak, batez ere gasaren eta energia elektrikoaren tarifei dagokienez. Alor honetako orientazio espezializatuak zerbitzua 1989an sortu zenetik funtzionatzen du eta telefono edo posta elektroniko bidez erabil daiteke. Aste honetan udala 6 hilean behin 120.000 ordainagiri baino gehiago banatzen ari da kontribuzio, pasabide eta bide publikoaren okupazioagatik eta EJZ-aren urteko kuotagatik. Abenduaren 16an, helbideratu gabeko ordainketetarako azken egunean, automatikoki zordundutako kontuaren ordainagira 184 igo zen. Eta, beste berri batean, etxez etxeko arreta zerbitzuak 104 gehitu ditu erabiltzaileendako arreta orduak azken urtean, kudeatzeko enpresa publiko bat sortu ondoren. Udalak betearaziko du SAD Pamplona enpresa publikoko plantillaren zati bat behin-behinean bere gain hartzen duen autojudiziala. Eta, baita ere, udaletxearen aurrealdea berdez argiztatu da, Phelan-McDermid sindromearen nazioarteko eguna hobeto ikusteko. Mutazio batek eragindako gaixotasun genetiko arraro horrek atzerapena eragiten du garapenean, batez ere hitz egiteko gaitasunean. Eta azken berri batean, azken egunak, Iruñeko udalak autokontsumorako instalazio fotovoltaikoak jartzeko laguntza eskaerak aurkezteko. Urriaren 31an amaitzen da egindako, fakturatutako eta legeztatutako instalazioetarako epea, 40.000 euroko guztizko zenbatekoa duen partida batean. Hauxean izan da dena gaurkoz magazinean bertzegun batez, asteburu ona pasatu eta astelehenan hementxe egonen gara beti bezala. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.